Kaixo, primera entzuten da, arratsaldeon guztioi, kaixo, etxean. Ongi torreak izan zaitezte gaurko hitzaldira. Uda hasi baino lehen, azkenengoa, gero irailean edo itzulikoa. Eta gaurko egunean, Jon dugu gurekin, tesi doktorala egiten, ez? Vale. Eta Jon Aldabalde Treku. EHUn tesia, doktoretza egiten ari ikerlaria, aro garaikidean. Donostiarra edo? Hori da, egia da. Ondo. Eta, pilpilean dagoen, edo gaur egun pilpilean ez, hau ikusita, kontra el kaos. Olako mugimendu bat edo izan dugu, herrian, ez, Donostian. Urbanismoari buruz ez dakit, baina, pixkat antzekoak dien gatazkak eta somatzen dira, eda, baina, horri buruz ere hitz egin dezakegu, baina, bere tesiaren aurrerapenak edo. Bai, hola. Bai, ez? Bai, pixkat orain arte landuta daukatena, edo ateratako lehen emaitzen azalpen, edo esplikazio moduko bat. Donostiarrak genez, oso interesgarria den gaia, ez? Nola, hiria aldatu zen, ez? Hamarkada horietan, 20. mendeko atalean edo partian edo izan ditugun aldaketei buruz edo hitzengo duzu, sozialki, urbanistikoki, ekonomikoki, eta ez? Horrelako gaia, ez? Zurea da hitza, Jon, eskerrik asko etortzeagatik, eta hori, entzuteko prest. Eskerrik asko, etorri zaretenei. Esan bezala, nik Donostialdeako, Donostialdeako herri eta auzolangileen sorreraren inguruan hitz egingo dut, batez ere 20. mendeko 2. erdi horretan edo konzentratuta, batez ere gerra ostetik, gerra zibilaren ondorengo urteetatik, nolabait 80. hamarkadara, 70. hamarkadaren bukaerara arte, gutxi gora bera, bertan eman zelako aldaketa importantea gure eskualdean, ez? Askok Donostia industriala entzuten dutenean, aurpegi arraroa jartzen duten, nolabait Donostia eta industria ez direlako bere horretan automatikoki edo buruan eskeman sartzen, ez? Nolabait beste pauta batzuetatik aztertu izan dugulako Donostia, gehiago ezakit, hiri ereduaren partetik, turismotik eta barrez, baina industria ez da asko landua izan gure eskualdean, eta nolabait horri tartea egiteko edo aukera izango dugu gaur, ez? Esan bezala tesiaren lehen, tesia prozesuan dabil eta bertan ateratako eta bertan ikusitako hainbat analisi eta azterketa plazaratuko ditut gaur. Eta esan daiteke nolabait Donostialdea, pixkat termino geografiko edo zehazte aldera, ulertzen detela nolabait bi badiek osatzen duten, Donostialdea, Kontxa edo eta Pasaiako badiaren artean biltzen den espazio guzti hori. Eta konkretuki nik aztertzen nabiltzan herriak edo, Donostia bera, Errenteria eta Pasaia izango lirateke, nolabait horien artean sortzen den ardatz industrial hori, ez? Esan dezakegu laburrean Donostian 3 ardatz industrial nagusi sortu zirela, bat Urumea ibaiaren ertzetan, bestea Oria ibaiaren ertzetan, eta 3. nire ustez importanteena Donostia eta Pasaia eta Errenteria herriak lortzen dituen ardatz horretan, ez? Orduan, gaurkoan, nolabait prozesu kronologiko bat emango dugu, gerra ostetik 80. urtetaraino, alde batetikan garai historiko orokorra komentatuko dugu azkar, Europa mailan ematen diren prozesu komunak, gero hemen ere zerikusi handia daukatenak, ondoren nolabait 3 zutabe nagusi aztertuko dira, alde batetikan hiri espazioa bera antolatzeko saiakerak zeintzuk izan ziren, gero lanaren baitako espazio harremanak zeintzuk izan ziren, hau da, enplegu hau edo egoera laboralak zeintzuk ziren 1940an eta 1970. hamarkadan, eta ondoren nolabait klase sozialen kuantifikazioa eta horiek zeukaten segregazio espaziala edo hirian aztertuko da. Eta bukatzeko nolabait eremu langile eremu hauetan ematen ziren borrokak, zerbitzuen aldeko protestak eta bar ere aipatuko ditugu, ez?
Orduan, pixkat gaian sartzaldera, nolabait, hiru prozesu nagusi esan dezakegu Europan ematen zirela 20. mendean, gai honi dagokionez. Alde batetik, bigarren industrializazioaren garaia, bai, ekoizpen ereduan aldaketak. Beste alde batetik, nekazaritza exodo izugarria landa eremutik hirigune berrietara. Landa lanak pisua galtzen du lehen sektoreak, eta denak industriak bultzaturik, hirigune horietara dijoaz bizitzera, eta azkenik hiri espazioaren ulerkera berriak, ez? Espazioa pentsatzeko eta espazioa ulertzeko beste korronte eta beste irizpide batzuk edo hasi ziren garaia da hau, ez? Industrializazioari dagokionez, nolabait ekoizpen modu kapitalistan aldaketa handi bat ematen da, hau da, Fordismoaren bilakaera edo ematen da garai honetan, Katelana, enpresa handiak, kontsumo gizartea, nolabait material eta energia berrien agerpena, petrolioa, elektrizitatea, gas eta bar, eta nolabait, esan dezakegu, Lefebrek berak esaten zuen, industrializazio prozesua bera, neurri handi batean, klase estrategia baten baitan egiten zela, ez? Honek ez esan nahi, pertsona maltzur batzuk zaudera lau bat pentsatzen nola egin klase estrategia berri bat Europan ekonomian eta gaientzeko, baizik eta, ulertuta gizarte harreman sozialen baitako prozesu bat dela, ez? Bertan nolabait, prozesu horrek beste maila bat edo beste aldaketa bat jasan zuen garai honetan, ez? Eta espazioari dagokionez, nolabait kezka berriak agertu ziren lehenengo mugimendu gerraren ondoren Europan, alde batetikan sistema legegia bera errepasatzera eraman zituen hirietako asko, eta nolabait hirigintza modernoak edo, orain estalduko dugunak, hainbat eragin izan zituen 20. hamarkadan Espainiar estatuan eta gainerako herrialdeetan, ez? Zabalgunetako planak, barne reforma planak edo eta etxe bizitza erreformak, ez? Orduan, esan dezakegu garai honetan hirigintza arrazional bat sortzen dela. Hau da, Carnier, Atenaseko Karta, Le Corbusier eta guzti hauek nolabait zian berak ere arkitektoen biltzar handiek eta kongresuetan nolabaiteko irizpide berriak ezarri zituzten hiria antolatzeko eta pauta berriak sortzeko. Eta joera razionalista guzti hauek nolabait errentagarritasuna zuten pauta nagusi bezala, ez? Hau da, nolabait hiri industrial berri horretara egokitzeko irizpide berriak eta Horien artean, askok nolabait hirigintza berri horrek, espazio berdeak, aireztasuna, guzkizpiak eta kontuan hartzen zituzten, jendearen nolabait ongizatea edo bera islatu nahian, ez? Hortaz, ematen da nolabait gure hirigintzan, 20. mendeko hirigintzan sekulako garrantzia izan duen fenomeno bat, dela zonina edo zonifikazioa, dela nolabait esparru funtzional ezberdinen eraketa bat, hirian, ez? Eta nolabait hiri industrial berrira egokitzeko prozesu bat, ez? Hau da, bertan hiria banatzen zen funtzio edo eta praktika ezberdinen arteko zona ezberdinetan, zona industrialak, reserva zonak, deskantsurako zonak, etc. Orduan, nolabaiteko, inflexio puntu bat suposatu zuen hiriaren, espazioaren eta nolabait eremu berrien antolaketa ereduan, ez? Nolabait hiri industriala kontuan hartuta, esan dezakegu dela nolabait familia langile berriak landatik eta hirira doazenean, nolabait zona seguru edo atsegin batzuk sortzeko helburua zuen, nolabait jende honek fabrikan bere lan egin, atsegin egokia hartu eta hurrengo egunean berriro fabrikara lanera joan zaigin, ez? Eta pixkat gurera etorrita, gerra zibilaren ondorioetara eta nolabait frankismoko lehenengo urte horietara, esan dezakegu frankismoaren lehenengo urteetan zegoen lehentasun nagusia berreraikuntza izan zela, ez? Egia esan hemen Euskal Herrian ez dugu nolabaiteko herrien txiketa edo kolonizazio herririk eta ikusi, Espainiaren nolabaiteko goaldean eta gehiago eman den fenomeno bat izan da, baina nolabait esan dezakegu lehenengo frankismoak alde batera utzi zituela, aspektu arkitektoniko guztiak, eta helburu bakarra zuela, ez? Ekonomikoki oso xumeak ziren herri eta etxe bizitza poligonak eraikitzea, lehenengo urteetan, ez? Hemengo egoera zein zen, alde batetik eskariaren beherakada larria eman zen, nolabait gure gizartean, zailtasun izugarriak zeuden ere, nolabait eraikuntzaren sektorean, hornidura falta nabarmenagatik, eta azkenik aspektu finantziarioan ere, inflazio prozesu izugarria zegoen eta monetaren desvalorizazio ere izugarria.
Eta hemen, baditugu bi pertsonai, biak gipuzkoarrak, bata donostiarra eta bestea elgoibartarra. Eta nolabait, izan daitezkenak, seguraski, frankismoaren baitan, Frankoren gobernuaren baitan, hirigintza bera planteatu, pentsatu eta ejekutatu zuten bi pentsalari nagusiak. Bai estatu mailan eta bai Gipuzkoari eta eskualdeari Donostiari ere dagokionez. Lehenengoa Pedro Muguruza arkitekturako zuzendaritza orokorreko burua zan, Frankok hala ezarrita, eta bigarrena Pedro Bidagor nolabait hirigintza edo estatu mailan hirigileen nagusia izan zen lehen frankismoan, eta besteak beste Gipuzkoako probintzia plana, Marrileko planak eta bar burutu zituen, ez? Baina nolabait bi hauek ere bazuten nolabait ordezkatzen zituzten frankismoak berak bere baitan zituen bi korronte ezberdin. Lehena falangista eta bestea esan dezakegu liberala zentzu ekonomikoan batez ere, ez? Orduan, talka handiak egon ziren nolabait bi korronte hauen artean, hauek ja gerra amaitu baino lehen Burgosen arkitektoen biltzar batean ja hasi ziren nolabait pentsatzen nola antolatuko zuten espazioa, nola antolatuko zituzten hiriak, auzoak Franco behin gobernura iritsita, eta labur esatearren bi korronte hauen arteko diferentzia handiena zen, nolabait falangistek ez zutela nahi nolabaiteko klase segregazio bat ematea hirietan, hau da, nolabait hiri, auzo eta edifizio, etxebizitza interklasistak aldarrikatzen zituzten, hau da, klase ezberdinetako jendea edifizio berdinean bizi izatea, hala nolabait gorriak deitzen zioztenak nolabait kontrolatzeko helburuarekin, ez? Hau da, ezin ziren auzolangileak sortu, langilez soilik osatutako auzoek beraiek, arrisku larria suposatzen zutelako Frankoren erregimenarentzat, ez? Aldiz, Bidagorrek nolabait hirigintza modernoaren influentzia jasan zuen pertsonaia bat izan zen, eta nolabait Bidagorrek planteatzen zuena bestelakoa zen. Hau da, zonifikazio hori hirietan aurrera eramatea, eta beraz, funtzio ezberdinak esleitzea espazio ezberdinei, eta hortaz, gizartea bere horretan ere, auzo langilez, auzo aberatsez eta bar, antolatzea, ez? Beraz, nolabait bi korronte hauek nolabait agertu ziren frankismoko lehengo urteetan, baina esan dezakegu finean Pedro Bidagorren esanetara aurrera eraman zela nolabait hirigintza guztia hamarkada hauetan zehar, ez? Orduan, gaiari helduz, nolabait asko izan dira sektorialki behintzat Donostiaren inguruan, Donostialdearen inguruan, hirigintzaren inguruan, arkitekturaren inguruan, eta bar, landu diren lanak, ez ditut denak aipatuko, ez dakagulako hemen denborareko horretarako, baina nolabait, esan dezakegu, bai Donostiari dagokionez, altzaren inguruko lanak, ingebak, Dr. Kaminok, kontadoresen inguruko lanak eta bar eman direla, Trintxerpeko Galiziaren migrazioaren inguruan ere lan asko landu dira, edo eta nolabait, gaur egun ere pilpilean da bien, Luzuriaga fabrika, eta bar, ez? Errentariaren kasuan ere, udalak eta jaulkitako azken ikerketa planen gatik edo, nolabait ere, lan batzuk ere sortu dira auzolangileen inguruan, euskararen erabileraren inguruan eta bar. Baina nolabait, izan dezakegu, eskualdea bere horretan abarkatzen duen lan oso bat edo, ez dugula aurkitzen, nolabait prozesu guzti hau esplikatuko duena, ez? Bai geografiatik, bai nolabait migrazioaren ikuspuntutik, bai ere hirigintzatik eta nolabait ere lanaren esparrutik edo industriaren esparrutik ere, ez? Beraz, nik hemen bai azpimarratu nahiko nukela Calvo Sánchezen lana batez ere, Crecimiento y Estructura Urbana de San Sebastián, nolabait tesia egiten zaibien bitartean hil zen eta bere tesiaren edo bere zirriborroekin liburu bat osatu zen eta nolabait hori da nolabait Donostiaren inguruan dagoen hirigintzatik jorratutako lanik egokienan ustez, ez? Gero lan asko eratorri dira lan horretatik, baina nolabait lehenengo lana edo, lan zeroa nolabait Calvo Sánchezena izango litzateke, ez? Orduan, ikerketa honetan erabili den metodologia, labur esatearren, alde batetikan lau zutabe osatuta dago, lehena eta nagusia Donostia, Errenteria eta Pasaiko biztanleria errolda izan da, erderaz padron da, ez censo electoral, o censo electoral, edo udaleko censoa, gauza ezberdinak dira. Padroia nolabait frankismoan bertan existitzen zen paper bazan, nolabait familia buruari ematen zitzaiona, eta berak
betetzen zuena, nolabaiteko aldagai ezberdinez, bai jaioterria, lanbidea, haur kopurua, jaioterria zein zen, hainbat datu zeuden, 15 edo 20 datu ezberdin zeuden pertsona bakoitzeko, eta gutxi gora bera 60.000 pertsonaren datuak aztertu dira ikerketa honetan, eta bi errolda nagusi erabili dira, 40koa eta 70-koa, nolabait eboluzio hori edo aztertzea helburu, ez? Bestalde, historia orala ere erabili da, batez ere padroiak duen gauzarik edo txarrena izango litzateke nolabait emakume lanaren inguruko ezkutatze sistematiko bat ematen zela, batez ere familia buruak burututa. Orduan, informazio askoz gehiago daukagu gizonezkoen inguruan lanari dagokionez, emakumezkoei dagokiena baino. Orduan, nolabait hori konpentsatzeko nolabait, historia oralaren bitartez, hainbat datu eta hainbat informazio atera izan dugu emakumeen lanei, ogibideen eta nolabaiteko lan prozesuaren inguruan, ez? Eta bestetik, artxiboetako dokumentazio ezberdina eta lan bibliografiko oso bat, ez? Orduan, nolabait errolda zuek buruan izateko, hau izango litzateke, hau Errenteriako 40ko errolda da, eta ikusten ez duen bezala, familiaka dago organizatua, eta nolabait lerro bakoitza pertsona bat izango litzateke, eta hor goian agertzen dira datu ezberdin guztiak, ez? Horiekin nolabait kodifikazio bat egiten da, kodifikazio bat, digitalizazio bat, eta gero software espezifiko batean lantzen dira datu hauek, eta nolabait, hemen ikusten da, nolabait jatorria zeintzu ziren, ze familia mota zen, nun bizi ziren, kalez kale, eta nolabait, hezkuntza maila, lanbidea, eta bar, ez? Horan, datu guzti hauek sistematizatu dira, eta, gero, erakotsiko dituzten datuak nolabait horren emaitza izango dira, ez? Orduan, eskualdean ja zentratuz, pixkanaka, esan dezakegu nolabait, gerra ostean, hain industrialaren kontserbazioa emazela gure eskualdean, batez ere Pasaiko portuari dagokionez, batez ere, gerra zibilan zehar, Gipuzkoaren erorketa oso azkarra izan zelako, eta Pasaiko portuan zehar kokatu zen industria bera, etzelako suntxitu, ez? Orduan, erregimena sartu ezen pronto, Frankoren gobernua bere alasi zen, nolabait, enpresa eta fabrika horiek martxan jartzen, ez? Orduan, etzen inolako kalte ekonomikoa baino, nolabait, jarraipen bat eman zen, estatu golpea eman eta gero, ez? Bestalde, egia esan ere, eskualdea bera industrializatua zegoen, ez? Gogoratu dezagun Errenteria ja, 19. mendetik, lehen industrializaziotik ja, industrializatuta dagoen herria zela, fabrika handi eta ertain handiak zaudela bertan kokatuta, eta nolabait Pasaiko portuak ere 27tik aurrera, Primo de Riberak ja, gerra baino lehenago, estatu mailako portu bezala sailkatu zuen Pasaiako portua, eta horren arabera inbertsio handiak egin zituen, bai Primo de Riberak, bai ondoren Errepublikak, eta ondoren Frankoren gobernuak ere, bai nasetan, bai infrastruktura ezberdinetan, modernizazioan, eta bar. Eta nolabait, autarkia garaian ere, Frankoren lehenengo urteetan, zailtasun batzuk egon ziren portuko inguruko ekonomietan, batez ere nolabait, hornidura falta zegoelako, autarkiaren eraginez, hainbat produktuei dagokionez, eta bestalde nolabait merkatu beltzaren garrantziare emazelako portuaren eta Frantziaren mugaren artean, ez? Orduan, 40ko biztanleriari erreparatzen badiogu, Donostian eta Errenterian eta Pasaian, konturatuko gara nolabait hauek erroldako datuak dira, zuzenean hartuta, bai? Eta konturatuko da nolabait Errenterian, erroldan, 10.957 pertsona atera zaizkigula, Pasaian 9.900 eta 89, eta Donostian 103.000 inguru, ez? Auzoi dagokionez, gogoratu dezagun 1940an oraindik guk buruan izan ditazkegun auzoetako asko ez zirela ez da existitzen, edo existitzen bat ziren, nolabait landa eremua ziren, altza bat adibidez, baserri zeratutako gunea zen, Amara Berri etzen existitzen, Antigua eta Añorga nolabait era gehienean behintzat, baserriz eta landaz osatutako eremuak ziren, eta bar, ez? Berdina gertatzen zaigu Errenterian, bai, naiz eta hemen auzo asko agertu, eta kaputxinoak 70. hamarkada luzera arte, ez ziren existitu gaur egun ezagutzen ditugun moduan, ez? Orduan, hau zen nolabiteko egoera biztanleriari dagokionez eta auzoen pisuari dagokionez 40. hamarkadan, eta nolabait analisi laboral bat aurrera eramateko orduan, erabilen metodologia, isko metodologia izan da, bai, mundu mailan nolabait aitortua dagoena eta ikerketa talde eta unibertsitate askok erabiltzen dutena, eta nolabait ogibideak kodifikatzeko sailkapen teknika bada,
eta gure kasuan 16 urtetik gorako biztanleri hartu dugu kontuan, ulertzen dugulako 16 urtetik berako jendea sartuta badatu estadistikoak nolabait okertu egin daitezkela, ez? Orduan, izko sailkapen honetan, erakusten dugu 6 talde ezberdinetan nolabait nun kokatzen ziren, aurkitu ditugun ogibide eta enplegu guztiak, eta konturatuko gara segituan nolabait Donostiaren kasuan 50%, erdia baino pixka gehiago, kualifikazio gabeko langileek osatzen zutela, bai? Gizonezkoei dagokionez, eta zerbitzuetako langileak soilik 13,34 zirela. Gero, beste guztiak nolabait kopuru askoz baxuagoak dira. Emakumeen kasuan aldiz, erdia baino gehiago zerbitzuetako langileak ziren, horietako 98 baino gehiago neskame bezala sailkatuak zeudenak, eta kualifikazio gabeko langileak 26 bakarrik ziren. Hemen, kontuan hartu behar dugu adibidez, ze pisu zeukaten kualifikazio gabeko langile horien artean, hau da, gehien bat fabrikako, tailerretako langileak eta bar, hiriaren baitan. Hau da, erdialdea gros, parte zara eta egiak, kualifikatu gabekoen 72 hartzen zuten. Honek esan nahi du, langilerik sumeenak nolabait eremu horretan kokatzen zirela. Da, nolabait, esan ezakegu, Donostiaren erdiguneko lehen periferia horretan. Egia, gros eta amararen zati batek hartzen zuena, ez? Aldiz, gaur egun imaginarioan altza edo nolabaiteko langile auzoak burura etortzen zaizkigunean, konturatuko gara, 1940an, altzain Txaurrondo eta Loiola Martutenek soilik kualifikazio gabekoen 10% bakarrik suposatzen zutela, ez? Honek esan nahi du oraindik nolabait auzo eta eremu hauek industrializatu gabe eta kualifikaziorik gabeko langile ez horrentu gabe zaudela, ez? Honek esan nahi du oraindik aldaketa gure eskualdean, Donostian behintzat, etzela eman urte honetan, ez? Neskamei dagokionez ere, kuriosoa da jakitea zein auzoetan kokatzen ziren neskameak. Alde batetik ikusi dezakegu erdialdean, ia 45 erdialdean kokatzen zirela, eta berriz, landaremuetan, eta nolabait auzo langileak izatearen prozesuan zeuden beste guztietan, oda periferian, gutxi gora bera, etzegoela ia neskamerik, ez? Orduan, honek erakusten dugu ere, nolabait neskamea zuten etxe edo eta etxe bizitzek, zer nolako botera harremana edo segregazioa ematen zen hiri ereduan, ez? Errenteriaren kasuan adibidez, konturatzen gara, asko zer industrialagoa zela, 19. mendetik industriala zelako, eta nolabait gizonezkoen artean, ia 3 laurdenak, 75 zela kualifikaziorik gabekoa, gehiena fabrikako langilea. Eta emakumeetan aldiz, 70%. Hau da, hau importantea da, emakume askok ere, emakumeetatik atera ditugun datuek, erakusten dutelako, emakume askok egiten zutela lan fabriketan, garai honetan. Pasaian ez da berdin gertatuko, Pasaian ikusiko dugu zerbitzuetan lan egiten zuten emakumeak askoz gehiago izango zirela, errenterian baino, ez? Orduan, zer gertatu zen pixkat errenteriako, Pasaiako portuan? Bueno, alde batetikan, kriston garapena mazela Pasaiako portuan urte guzti hauetan, bai, 40. hamarkadatik aurrera, enpresa berrian finkapena eman zen, eta esan bezala, Primo de Riverak estatuko portu izendatu bezain pronto, sekulako hazkunde izan zuen portuak, ez? Garai republikanoan ere, nolabait, gatazka laboralak eman ziren, etegorritako erailketak, 31an, eta nolabait, migrazioaren lehen eragin serioak eman ziren Pasaian. Asko hitz egiten da, 40. hamarkadan, ez? Migrazio galiziarra eragina zuela Pasaian, baina datuek erakusten diguten nolabait migrazio hori aurreagokoa dela. Nolabait, 20. hamarkadatik aurrera ja, existiten zela Galiziatik etorrita, trintxerpen eta ondoko auzoetan, baina bizi eta asentatuta zeuden galiziarrak. Orduan, migrazioa askoz lehenagokoa da, Galiziako krisi ekonomiko itxas krisi baten inguruan, ondorioz eratutakoa, eta nolabait ikusi dezakegu, Espainia bera ere, nolabait, Bigarren Gerra Mundialean neutral paper hartu izanak edo, eta Frankoren gobernuak portuko kontrola eukitzeak izugarrizko abantaila ekonomikoak ekarri zituela ere portuarentzat. Nolabaiteko arma salmenta eta produktu ezberdinen salmenta handia mazelako bigarren mundu gerran zehar. Eta Pasaiako gora laboralak ere hori erakusten du. Gizonezko honetan kualifikazio gabekoak 160 ziren, eta emakumeen artean ez da kasi 140 iristen. Zerbitzuetako langileak ere 137 zirelako. Eta, ikusten badugu pixka Donostialdeko panorama zein zen, 1940an, 45an,
konturatuko gara nolabait, Intxaurrondo izango dena urte batzuen ondoren, orain Irlandaremua zela, Altzaren nagusiek Irlandaremua da, Errenteria bera nukleo oso txikia dauka, nahiz eta industrializatu egon, eta Pasaia eta Trentxerpek oraindik ere, Landaremutik asko dutela, ez? Aldiz, 1978an ja, konturatuko gara, altza guztiak ja, beste zentzu bat hartu duela, bere horretan, Errenteriak ere auzolangile berriak eraiki dituela, eta Intxaurrondo eraikitze prozesuan dago, Amara Berri eraikia dago, eta nolabait beste egoera edo beste panorama urbanistiko bat aurki dezakegu urte hauetan. Orduan, zer izan da nolabait aldatu dena 30 urte guzti hauen buruan? Bueno, alde batetik, lehen aipatu ditugu Muruza eta Pedro Bidagor bezalako pertsonaiek aurrera eramandako ekintzaingatik da, neurri handi batean. Alde batetik, nolabait Pedro Bidagorrek eta Muruzak Gipuzkoa hartu zutelako, beraiek ondoren garatu nahi zuten Espainia mailako hirigintza plan orokor bat garatzeko abiapuntu moduan. Gipuzkoa hartu zuten adibide moduan, eta Gipuzkoa izan zen nolabait plan pionero bat esan dezakegu, gero, nolabait laborategi bat, gero ondoren Espainiako beste probintziak nolabait hirigintza plan hau edo berdina jarraiz ezaten, ez? Orduan, nolabait Gipuzkoako plan probintziala 53an onartu zen, eta askoak esaten dute lehenengo edo plana aitzindaria Madrilekoa izan zela. Baina Madrilekoa justuki 3 urte beranduago onartu izan zen plan bat izan zen, eta biak Bidagorrek eginak, baina nolabait 53koak dauka nolabait Gipuzkoa bera metropoli bat izango balira bezala hartuta, nolabait plan probintzial bat garatzearen importantzia, ez? Eta nolabait Bidagorrek bere asmo organiko eta funtzionalak ezarri zituen Gipuzkoako plan honetan, eta galetuko dute askok zergaitik aurkeratu zuen Gipuzkoa, ez? Bidagor zelako pertsonaiatek. Alde batetik lurralde oso garatua zelako industriari dagokionez, eta industria bere ere oso sakabanatua zegoelako, oreka bat, ez? Zegoen probintzian, bestalde hazkunde demografiko handia jasan zuen, hau da, askok aipatzen dute Bilbo edo Bilbo handiko prozesua nolakoa izan zen, migrazioari dagokionez eta bar, baina Gipuzkoak eta Donostiak ere migrazio hau soberan jasan zuen, eta azkenik muga topografikoek, administratiboek eta ekonomikoek bat egiten zuten lurraldea zelako, ez? Hortaz, karakteristika importanteak biltzen zituen horrelako plan bat aurrera emateko. Orduan, 53an ateratzen den planean, Gipuzkoako plan orokorrean, Donostia bera ez da ulertzen hiritik bakarrik, baizik eta eskualde guztia hartzen da kontuan, bi badiak hartzen dira kontuan, eta ezin dugu ulertu nolabait Donostiako analisi bat egiterako orduan, Errenteria, Pasaia eta ondoko herria industrialak kontuan ezartzea, ez? Orduan, hau 53an existitzen zen, eta gero ikusiko dugu 50an ere Donostia eta bere inguruko plana egiten duen, inguruko eremuen plana egiten duen momentuan ere, nolabait, zonifikazioa ematen da, alde batetik ikusten dituzten kolore guztiak dira zonifikazioaren eragina dira, lurralde eremu ezberdinak, nolabait funtzio ezberdinetarako, eta hemen ere, bi badiak hartzen dira kontuan zuzenean, ez? Pasaia, Errenteria eta Donostia. Naiz asko luzatuko hirigintza teknikoari dagokionez, naiz eta importantea den, baina importantea da jakitea alde batetik plan hauek ez zutela nolabaiteko argibide asko erreztu udalei dagokionez, plan oso orokorrak ziren eta udalei kosta egiten zitzaien plan urbanistiko hauek lurrera jaistea, eta horretarako 51an nolabaiteko liburu gorria batera zuten Gipuzkoako probintzian, nolabait zonina bera errazteko eta udalei argibide zehatzak emateko, ez? Horretan, sortu ziren alde zaharrak, trantsizio eremuak, lorategiriak, industrialdeak, landa eremuak, eta bar, eta bar. Pasaia eta Errenteria dagokionez ere, bi plan eukizituzten mahai gainean, batetik 55koa eta bestetik 54koa, biak esan dezakegu nahiko, ez zirela probestuak izan, alde batetik Errenteriak muzin egin zirelako nolabait liburu gorriak ezartzen zituen arauei, eta beraiek 1925an zituzten legeak edo jarraitu zituztela, hirigintzari dagokionez, eta 57an, 2 urte beranduago, 60 poligonotako banaketa egin zen herrian bertan, Halare, eraikuntza volumenak ez ziren zorroztasunez jarraitu eta konponezinak bihurtu ziren abus urbanistikoak eman ziren, gerora, 80garren, 80garren eta 2000garren hamarkadan
frogatu den moduan, ez. Eta pasarei dagokionez ere, zonifikazioa onartu zen, baina nolabait ordenantzak soilik dokumento indikatibo bat izan ziren. Hau da, ez ziren legalki onartuak ere izan. Orduan, nolabait pasaiak aurrera eramazituen hirigintzako ekinbide guztiak, edo ia guztiak, praktikoki ilegalak dira, edo modu ilegalean eramaziren aurrera, ez. Esan beharra dago ere, bere azarkitu zirela plan hauek, 56an, estatu mailan, lurzoruaren legea ezarri zelako, eta horrek ja beste pauta batzuk agintzen zituztelako udalerri guztiai, ez? Orduan, Lefebrek ere hemen esaten diguna da, nolabait hiri desordenak, hau da, urbanistikoki desorden hau sortzeak ere, beste orden bat edo sortzen duela, ez? Bere horretan, orduan, desordena orden bihurtzen dela. Eta Donostiak, 72an aurkituko du bere lehen hiri antolamendurako plan orokorra, bai, eta bilatzen zena zen nolabaiteko erregulazio bat eta arautze bat ematea, hau da, biztanleria gehitu zen, migrazio prozesu handia eman zen batez ere ekialdeko auzoetan, industriak ere nolabait indar handiago bat suposatzen zuen hirian, eta nolabait hori guztia kudeatu beharra zegoen, ez? Horretarako plan partzialak garatu nahi zituzten, eta aurreikuspena 45 urterakoa ezarri zen. Halare, eragin zuena nolabaiteko desorden handi bat izan zen, irregulartasun handiak, bai, ez zirelako nolabait lursai asko geratu zirelako eraikitzeko esperoan, baina gero nolabait planen bitartez eraiki ordez, enpresa pribatuek, egiezin enpresek eta bar, eramazituzten aurrera eraikuntza hauek, beraz, nolabait erregulatu behar zuen hori, nolabait modu irregularrean egiten bukatu zen, ez? Eta nolabait espazio harremani eta enpleguari, egoera laboralari jarraipena eginez, leheno, komentatu dugu 40. hamarkadan nolakoa zen egoera. 30 urte beranduago balin bagoaz, 70. hamarkadara, konturatuko gera, evoluzioa ere handia izan zela, eta auzoen arteko eta distrituen arteko desorekak asko handiagoak zirela, ez? Ez ditut hemen enplegu eta lan mota guztiak erakutsi, luzatuko ginatelako ordu batzuk, baina hartu ditu nolabait nire ustez ere nahiko garbi erakusten dituzten bi lan mota, ez? Zuzenean. Eta da nolabaiteko fabrikako langile arrunten datuak eta enpresetako zuzendari orokorren datuak. Konturatuko gara, errenteriaren kasuan, fabrikako langile arruntak auzoka banatzen baditu 70. hamarkadan, fabrikako langile arrunten gehiengoa herrialdean, Galtzarabordan eta Iztietan konzentratzen dela. Aldiz, zuzendari orokorrei erreparatzen badiegu, auzoak orden berdinean daude, konturatuko gara beste auzo batzuk direla, herrialdeak kenduta, nolabait adierazgarriak direnak. Hemen agertzen zaigu, adibidez, langileak Galtzarabordan eta Iztietan dauden bitartean, zuzendari orokorrak herrialdean, Olibet auzoan eta hegoaldean eraikitzen zabalgune horretan kokatzen zirela, ez? Orduan, ikusi dezakegu errenteria naiz eta herri txiki bat izan, bai, bere tamainan, bertan ere auzoen artean, diferentzia handiak ematen hasi zirela ja 70. hamarkada honetan. Eta pasaiari dagokionez ere, hemen langile arruntak, fabriketakoak, zuzendari orokorrak eta arrantzaleak ere sartu ditugu, ulertzen delako, itsas industriak ere, pisu handia zuela herrian, ez? Fabriketako langile dagokionez, Antxon eta Trintxerpen konzentratzen zen fabriketako langileen gehiengoa, eta zuzendari orokorrei dagokionez, Antxok irabazten du nabarmen, zentzu honetan, Antxo bihurtu zen nolabiteko tailer ertain eta txikien zentroa, eta nolabait enplegu esan dezakegu erosoenen gehien konzentratzen zituen eremua, bai? Zentzu horretan, zuzendari orokorren euneko 50 baino gehiago Antxon bertan kokatzen zen, ez? Eta arrantzalei dagokionez, argi eta garbi Trintxerpen eta Sanperron kokatzen ziren, nolabait, pentsatu genezakeen modu berdinean, ez? Orduan, diferentzia hauek ere badaude lau distrituen artean Pasaian, eta Donostiara junda, konturatuko gara, Donostiako fabriketako langile arruntak, leheno egian Grosen eta nolabait Amararen zati gertu denean agertzen zitzaizkegu moduan, nolabait 70an ja altzak irabazten duela, ez? Nolabaiteko altzak ja fabrikako langileen 25% biltzen zuela, eta ondorengo distrituak edo auzoak nolabait Antigua eta Inorga, Egia, Gros eta Intxaurrondo zirela, ez? Horren hemen badago ja desplazamendu bat fabrikako edo leheno kualifikatu gabeko langileen eta fabrikako langileen artean. Zuzendari orokorrei dagokionez ere,
beste auzo batzuetan agertzen dira, argi eta garbi, Grosen, Amaran, Erdialdean eta parte zarrean kokatzen ziren enpresetako zuzendari orokorrak, bai? Eta konturatzen gara, nolabait, leheno, 1940an, ez, Erdialdeak, Grosek, parte zarrak eta egiak, langile eskualifikatuen 72a suposatzen zuen horretan, eta altzak, Intxaurrondok, Bidebietak eta Loiolak 110, bai 70ean ja pisu hau orekatu egiten dela argi eta garbi. Eta leheno, diferentzia guzti hau, 70ean ja berdindu egiten dela, ez? Orduan, grafiko honek argi erakusten du nolabait langile edo enplegu sumeenenen nolabaiteko desplazamendu bat hiriko lehenengo periferia horretatik bigarren periferia horretara, ez? Berdina gertatzen egun nolabait neskamekin, eta hau oso kuriosoa da, ez? Leheno aipatu ditugu 40ko hamarkadan neskamen kopurak zeintzuk ziren. Hemen, ikusten dugu argi eta bargi, 30 urteren buruan, ez, Erdialdean zauden neskamen kopurua izugarri jaisten dela, bai? Ia 145ko batetik 125 batera jaisten da, eta leheno agertzen izitzaizkigun auzoetan, ez, Altzan, Aieten, Intxaurrondon, Añorgan eta bar, hasten direla nolabaiteko neskamen presentzia bat edo neskamek presentzia bat izaten hasi zirela, ez? Eta, karo, hau pentsatuko dezute ja, baina auzo langileetan zergatik agertzen dira neskamen presentzia, ez? Zergatik agertzen da. Ba, bueno, arrazoia horrelakoa da, ez? Guk datu basean nolabaiteko neskamen presentzia hori aidetasunarekin lotzen badugu, hau da, aidetasuna familia bertan nolako harremana dagoen, bera bizi den etxe horretan bizi diren beste jende horrekin, zerako harremana dagoen kontuan hartzen badugu, konturatuko gara bi neskamen mota daudela argi eta garbi. Alde batetikan, erdiguneko neskametara jotzen badugu, ez? Ehuneko ia 96ak, bai, ez du inolako aidetasunik lan egiten duen gainerako etxeko biztanleekiko. Honek esan nahi du, nolabait barne langile bezala lan egiten zuten neskameak zirela. Hau da, nolabaiteko, seguraski langile auzo batean bizi zen bere familia zuen emakume horrek, herrialdeko eta inguruko beste auzoetara etorri zela, nolabaiteko barne langile moduan neskame bezala lan egitera, ez? Eta aldiz, altzako neskameak aztertzen baditugu, konturatuko gara, emakume langileen erdiak nolabaiteko harreman zuzena duela bertan bizi den gainerako pertsonekiko. Hau da, nolabaiteko familia horretan dagoen gizonaren alabak direla zuzenean, ez? Orduan, aidetasunak ahalbidetzen dugu nolabait diferentzia hauek edo marraztea, ez? Alde batetikan, bi neskame eredu, ez? Alde batetikan barren langileak direnak eta bestetik periferian bizi diren horiek, baino erdialdeko auzoetan lan egiten dutenak, ez? Orduan, neskamen kopuru hauetan ere kontu zibili behar da eta funtsezkoa aidetasunarekin edo korrelazionatzea jakiteko benetan zein zen prozesua, ez? Eta nolabait enpleguetatik, orain arte nolabait enplegua ogibideen inguruko analisi bat egin dugu, ez? Eta asko izan dira nolabait klase sozialaren inguruan hitz egiten saiatu direnak, ez? Edo klase soziala nola kuantifikatu aztertzen egon direnak, ez? Hau 70. hamarkadatik eta lehenagotik eman dira teoria ezberdinak, sailkatze metodo ezberdinak eta bar, eta nolabait aurrekoan enaiz sartuko, zeren zakagu denbora askorik, gero galderetan bestela sakondu dezakegu, baina badago izko metodologia, badago izklas metodologia, nolabait enplegu soien azterketa bat egin baino, estratu sozialak edo aztertzen saiatzen den metodologia bera, ez, izklas bera, eta gero guk ikerketan erabili dugun eredu propioa, ez. Hau importantea da, zergaitik, nolabait uste dugulako alde batetikan izko eta izklasek balio dutela metodologia moduan enpleguak aztertzeko, baino finean biztanleria aktiboa soilik aztertzen dutela. Hau da, 16 urtetik gorako soldatapean lan egiten duen jendea. Orduan, zuk hitz egin dezakezu ogibideen analisi bat hortatik abiatuta, baino klase sozialak aztertzerako orduan, ulertzen dugu enplegutik asko zaratago joan fenomeno bat dela, ez? Orduan, adibidez etxean lan egiten duen emakume batek badauka klase sozial bat, naiz eta soldatapean lan ez egin. Edo aurrek, adibidez, badaukatela ere, edo badirela nolabait klase sozial baten menpe, seguraski gurasoek determinatuta, ez? Zentzu batean. Baina nolabait hautsin nahi izan dugu enpleguaren marra hori, ez? Eta klase sozialetarako salto hori eman. Horretarako, zein egin dugu? Bueno, alde batetikan, abilezia mailatik, hau da,
izklas eta izkoak hartzen duten oinarritik, hau da, abilezia maila horretatik, ekoizpen prozesuan, bakoitzak zuen paperera salto egin dugu, hau da, ekoizpen bitartekoen jabiak dira, bai ez, hori da nolabait lehenengo galdera nagusia, eta bigarrena, nolabait hartu diren erabakiak, ez? Hartu diren erabakiak izan dira, alde batetikan norbanakoaren analisi batetik, hau da, pertsona bakoitzaren nolabait irizpide eta aldagai guztiak aztertu ordez, familiaz familia aztertu da banan-banan, familia bakoitza banan-banan aztertu da jakiteko familiaren egitura orokorra zein den, bai? Eta ze klase sozialetan kokatu dezakegun, bai? Horretarako hainbat irizpide hartu dira kontuan, bai? Alde batetikan nun bizi diren, zein den familia tamaina, zein enplegu mota duten familiako kide guztiek, zein den haur kopurua, hezkuntza maila, adina, etxebizitzaren jabetza, jabeak diren edo alokairuan bizi diren, alfabetizazio maila eta bar, ez? Horren, datu guztien horiek kontuan hartuta, familiaz familia junda, denbora askoko lan izan da, nolabait klasifikatzen bi klase sozialetan. Alde batetikan kapitalistak izango liratekenak, enpresaburuak eta bar, eta beste alde batetikan langile klasea, ez? Eta langile klasearen baitan, bi estratu sozial, alde batetikan proletariotza bera, hau da, nolabait langile klasearen parterik xumeena izango litzatekena, eta beste alde batetikan langile aristokrazia ditu duguna, nolabait, langile klasearen baitan, kondizio edo eta egoera hoberenak zituen jendea, ez? Adibidez, irakasleak izan zitezkenak, medikuak, eta bar, bai, hau da, nolabait, lan egiteko behar hori daukatenak bizitzeko, baino ez duten modu nahiko erosoan bizi diren familia horiek, ez? Orduan, 3 kategoria horiek sortu ditugu, hemen daudenak kategoriak, eta horretarako ez gera sartuko, baina gero azalduko dugu nahi badezute, izklas kategoriak berkategorizatu ditugu honetan, hau da, izklas 12 kategoriak izklasenak nolabaiteko 3 multzo hauetan sartu ditugu, eta ondoren, familia bakoitzaren egoraren inguruan aldaketak egin ditugu, ez? Orduan, ateratako emaitzak hauek izan dira. Alde batetik, Donostialdeako klase konposizioari dagokionez, Donostia, Pasaia eta Errenteria kontuan hartuz, ikus dezakegu, proletariotza Donostia nolabaiteko 70-aren bueltan jokatzen dela, eta herri industrialetan, Pasaian eta Errenterian, kopuru hau ia 80-eraino dijoala, ez? Eta nolabait Donostiako auzoak kontuan hartzen baditugu, konturatuko gara, altzak nolabaiteko proletariotzaren ia 80-era iristen den horretan, erdialdea gaiztarro bera, Amara edo eta Gros, nolabaiteko beste konposizio guztiz diferente bat aurkezten dutela, ez? Hemen ikusi daiteke, herrialdeak dauzkan konposizioa, hemen 3 berde kolore hauetan, eta altzabide bietak, zubietak, igeldok eta bar duten konposizioa, ez? Alare hau, kurioso da, kalez kale, aztertu dezakegulako ditugun datuekin, eta auzo bakoitzean sartzen bagera, eta bertako kale ezberdinak aztertzen baditugu, konturatuko gara, Donostian bertan, ez auzo ezberdinen artean, baizik eta auzo horien barnean ere bai, kale ezberdinen artean, diferentzia handiak aurkituko ditugula, 70. hamarkadan. Herrialdean adibidez, ez du zer ikusirik nolabaiteko Moraza kaleak, bai, kapitalisten enuekoa 0 den, eta proletariotzaren enuekoa 70-etik gorakoa den, edota Prinkalearen artean. Prinkaleak, nolabait, gure datuen arabera, kapitalista bezala kokatu dezakegun jendea 20% izango litzateke, eta proletariotzen kokatuko genukeena, baia 40%, ez? Horren, bi kalen artean hau, diferentzia handiak ematen ziren. Berdina, hiriko beste auzoetan. Egian bertan, ezberdinak dira, nolabait, Marrutxipik edo eta Karmengo amakaleak zituzten konfigurazioa, edo eta Alkolea parkeak edo Mandasko dukean ematen zen klase komposizioa. Berdina Amaran, ez du zer ikusirik, Avenida Madrid edo nolabait Isabel II kaleak, Jeneros kalearekin konparatzen badago, ez? Eta Antiguan, berdin, Matia kalearen edo eta Juan de Garai bezalako, Zumalakarregi eta Tolosa etorbideen ertzetan kokatzen diren kalei erreparatzen badiegu, ez? Orduan, ikusi dezakegu auzo guzti hauetan diferentziak bazeudela kalezkale klase sozialari dagokionez. Bestetik, ekialdeko auzoetan zentratzen badugu, ez? Intxaurrondo, Altzan zentratzen badugu gure burua,
konturatuko gara Intxaurrondon bertan, Montesol etxe bizitza poligonoak nolabaiteko askoz kapitalistaki euneko 20 zirela, ez? Eta bestalde, Don Bosko etxegunean, edo eta Nuestra Señora del Coro etxegunean, langileentzat eraikitako poligono horietan, klase konfigurazioa oso ezberdina zela, ez? Eta altzara malin bagoaz, hemen, ikusiko dugu kasi diferentziak ez direla existitzen, altzaren barruan, batez ere, ez ze aipatu bagenezak izango litzateke nolabait Arriberri, nolabait izan zen, sortu zen azken langile auzunea, orduan azkena izatez berriena, modernoena, eta nolabaiteko egoera pixkat erosoagoa edo eskaintzen zuen etxaldea izan zen, baina Arrezar, Santa Barbara eta Rotetak, ikustegu eunekoen artean gure maitze erreparatzen badiegu, proletariotzaren edo langile klasearen barruan sartuko litzatekeen jende hau, euneko 98 izango litzatekela, ez gutxi gora bera. Orduan, ikus dezakegu bi segregazio ardatz daudela hirian, alde batetikan auzo ezberdinen artean ematen zena, eta bestetik auzo eta distritu barreneko segregazioak, ez? Eta hemen, kuriositate bat gustatuko litzateke aipatzea, ekialdeko auzoetan, erreparatzen badiogu Gaiztarro, Trintxerpe, Intxaurrondo, Bidebieta eta Altzari, konturatuko gara anomalia garbi badagoela. Dela Gaiztarro inguruan ematen dena, ez? Denek nolabaiteko proletariotzaren barruan, Trintxerpe euneko 81, Intxaurrondon 78, Bidebietan 89, eta Altzan 80 kokatzen dugun bitartean, de repente, Gaiztarron euneko 53 da soilik proletariotzaren baitan kokatu dezakegun biztanleria. Eta aldiz, langile aristokraziaren baitan kokatu dugun jendea ia euneko 30 da. Eta kapitalistak euneko 17 iristen dira iaia, ez? Orduan, diferentzia garbia dago, gune berdinak kokatzen diren auzo hauetan, Gaiztarroari dagokionez. Orduan, Gaiztarrok, ez, de repente hemen ekialdeko ardatzean, Pasaia, Errenteria eta Donostiako ekialdeko auzoetan, suposatzen du nolabait anomalia moduko bat, ez? Orduan, Gaiztarron pixkat burua, nolabait, bertan sartzen bagara, ikusiko dugu nolabait, Gaiztarro, 72 eta 73an, 73tik aurrera, 75 arte sortutako auzuna izan zela, eta 72ko hirigintzako planean nolabait, Gaiztarroko eremua, edapen eremu gisa zehaztu zen. Hau da, Ubalak behartu egin zuen nolabaiteko Gaiztarroko eremua, Fausto Gaiztarro familia boteretsuaren jabetzan zegoen lursail horiek saltzera, nolabait iregintza prozesua azkartzeko eta etxe bizitzak egiteko. Orduan, zen izan zen, lursailen jabetzari dagokionez, Gaiztarro familiak euneko 80 zeukan, Pasaiako portuak euneko 9 eta Gipuzkoako Alduniak euneko 1. Orduan, Gaiztarro familiari zer izan zen okurritu zitzaiona? Alde batetikan, egiezin enpresa bat sortzea, hau da, Baldazarren egiezin enpresa sortzea, eta espropiazio horren aurrean, nolabait, bera bihurtzea promotore eta eraikitzaile aldi berean, ez? Orduan, esan zu, lursaioak kentzera malin badi joaz, ni bihurtuko naiz nolabait, poligono hori edo eraikiko duen enpresa, ez? Eta hortaz, Gaiztarro hirigune hau, nolabait 6 etapa ezberdinetan eraikia izan zen, eta honek mugimendu modernoaren irizpideen baitan eraikitako etxe bizitza poligonak barne biltzen zituen, espazio berdeak, zabaltasun handia, zerbitzu ugari, parrokia bat, dendak, haurtzaindegia eta bar, ondoko auzoetan exististen ez ziren zerbitzuak, Altzan adibidez, eta bizilagunekin harreman sozialak indartzea ere bilatzen zuen, kalekurruak eginda eta bar. Orduan, 6 etapa hauek hemen ikusi ditzazkezu, Udalak atzera bota zizkion etxe bizitza hauek, hau izango litzateke hemen autobiaren errepidea, nolabait gero Intxaurrondora dijoana, etxe bizitza hauek isarekin daudenak ez ziren sortu azkenean, baino, esan dezakegu gure erroldaren datuen arabera, nolabaiteko Hego Euskal Herrikoak ziren familiak, euneko 72 ziren, orduan, esan dezakegu migrazioak ere ez zuela izugarrizko garrantzia poligono honetan, hau da, Euskaldunak kokatu zirela poligono honetan bizitzen, ez nolabaiteko beste tankera bateko, beste herrialde batzuetako edo eta probintzietako biztanleria, ez? Eta nolabait familia guztien euneko 72ak bere jabetzan zuela etxe bizitza. Honek ere nolabaiteko erakusten du botere ekonomiko behintzat maila bat, ez, etxe bizitza horiek erosializateko. Hauek ez zirelako 60. hamarkadako etxe bizitzak, oso erraz erositzazkenak, prezioak ere ez zeudenak oso altu, eta nolabait hipoteka, 10 urteko hipoteka baten buruan erositzazketenak, ez? Nolabaiteko Gaiztarroko etxe bizitzak erosoagoak ziren, prezio altuagoa zukaten,
eta ahalmen ekonomiko bat behar zen nolabait etxebizitza hauek erosteko. Eta azkenik, nolabait eskualdean prozesu guzti honen aurrean, eman ziren hainbat borroka eta hainbat planteamendu edo aipatu nahiko nituzke. Alde batetik hemen, errenteriako iregintza koordinadorak aurrera eramandako dinamikaren baitan egindako manifestazioa, kaos urbanistikoaren aurka, hemen adibidez altzan ambulatorioaren aldeko propaganda, edo eta adibidez hemen peajeak ere autopista berak ekarretako arazoak eskualde guztian zehar, bai? Badakizu hemen Behobiatik Donostiara zijoan autobiak ere, ekialdea erdi-erditik zeharkatzen zuela, eta horrek ere autobiak berak eta gero peajeak berak ondo eza eragin zuela auzoko bizilagunen artean, ez? Hemen autopista sin peaje, hau da Mamuteko merkatal zentroa, hemen ere industriaren kontra eta nolabait Parke Berden aldeko murala errenterian, edo eta hemen El Pueblo quiere que esto sea un jardín, ez? Nolabaiteko margoketak ere errenterian bertan lursai utxen aurrean, ez? Eta azkenik hemen daukagu trintxerpen Parke Berde baten alde eman zen borroka bizilagune partetik, nolabaiteko etxe bizitza nukleo guzti hauen hartzean espazio berde bat egoteko, ez? Eta, esan dezakegu nolabait borroka guzti hauek oso denbora tarte txikian eman zirela, bai, 70. hamarkada bukaeratik 80. hamarkada hasierara arte gutxi gora bera. Batez ere, gure eskualdeari dagokionez errenteria izan zen borroka nukleo nagusia, argi eta garbi. Pasaian ez dugu adibidez aurkituko inolako protesta, kale espresio garbirik, bai? Nahiz eta enpresazarietan grebak eman ziren, ez? Orduan, nolabait, giro politiko oso nasia zegoen, bai? Frankoren heriotza eman zen, mugimendu politikoen suspertze bat, antolaketa, langile antolaketa eta bizilagune antolaketa ere pilpilian zegoen garaia izan zen. Eta, horietako borroka batzuk aipatzearren, ez? Errenterian kaos urbanistikoaren aurkako plataforma osoa sortu zen, iregintza koordinadora, txostenak, liburuak, planteamendu eta borroka espresio ezberdinak aurrera eraman zituztenak. Bazegon ere Galtzara Gordan uraren gatazka, ez? Tuberien inguruko gatazka nolabait ura auzune guztietara iristeko eskubidea edo eskatzen zutena. Altzan ambulatoriaren eta artzaindegien alde aurrera eman ziren borrokak, edo eta trintxerpen, aipatutako parkearen alde eman ziren borrokak, ez? Orduan, ikusi dezakegu nolabait, hainbat auzoetan, Donostia aldean, batez ere hirian, Donostian, bazirela, existent zirela, 70. hamarkadarako nolabaiteko zerbitzu guzti hauek, bai? Eta modu berantiarrean sortutako auzo langile horietan, oraindik zerbitzu hauek asetu gabe zeudela 70. hamarkada bukaeran, ez? Osea, hitz egiten ari gara haurtzaindegiez, hitz egiten ari gara ambulatorioez, hitz egiten ari gara nolabaiteko bizitza soziala eta kulturala animatu dezaketen zerbitzuen inguruan, eta bar, ez? Eta, ondorioei dagokionez, esan dezaku nolabait 30 urteren buruan, ez? Ekialdeko ardatzen aldaketan nabarmen eman zela zentzu guztietan, ez? Nolabait lehen periferia langilea zen eremu hori, egiak, grosek, herrialdeak berak eta suposatzen zuena, 70. hamarkadarako indarra galdu eta beste periferia bat sortu zen, nolabaiteko altza, bidebietak, herrerak, intxaurrondok eta bar ordezkatzen zutena. Eta nolabait ekoizpen ereduak berak, espazioaren antolaketa eta klase segregazioa aixe nolabait determinatu zuela, ez? Osea, industriaren finkapenak Pasaiako portuan eta inguruan, errenteriako herriak eta bar, provokatu edo eragin zuela nolabaiteko Donostiaren ardatz industrial guztia, nolabait grosetik Pasaiara eta errenteriara dijoan ardatz horretan konzentratzea, eta horren arabera bertako espazioa nolabait ez bertako bizilagunen edo eta langile familian beharretara, baizik eta industriaren beharretara egokitzea, bai? Zaiten ari gara etxe bizitza masiboen eta altuen eraginaz, hitz egiten ari gara zerbitzu faltaz, hitz egiten ari gara nolabaiteko bizitza egonkor bat eramateko imposibilitate garbi batetaz, ez? Eta azkenik ere nolabait langile mugimendutik edo eta bizilaguna elkarte ezberdinetatik aurrera eman zen borrokak, nahiz eta hainbat frutu eman zituen, ez? Orokorrean esan daiteke oso denbora tarte txikia hartu zutela eta ez zutela nolabait aldaketa handi bat edo lortu, esan dezakegu hiri ereduari dagokionez, ez? Gaur egun ere nolabait
joten bagera errenteriara, joten bagera altzara, joten bagera herriara, eta bar, diferentzia horiek edo auzoen arteko diferentzia, distribuen arteko diferentzia horiek ere, oraindik ikusi itzazkegulako hainbat parametrotan, ez? Eta azkenik, aipatzearen nolabait, hirigintzan bultzatu ziren plan, lege eta proiektu guztiak, ez zirela gai izan, gainera etorri zen prozesu sozial, kultural eta demografiko horri buelta emateko, ez? Inoperatiboak izan ziren guztiz, eta ez zuten lortu nolabaiteko aldaketa demografiko, soziodemografiko guzti hori kudeatu eta modu jasangarri batean edo eratzea, ez? Azken finean, desoreka sozial, kultural eta politiko ere handiak sortu zirelako Donostiako eta Donostialdeako esparru ezberdinen artean, ez? Eta, hori izan da nire aurkezpena, gero ondoren galderarik edo eta dudarik bada, esan lasai, gauza asko zitu ere komentatu gabe, gauza asko igual azkar esan da eta bar, baina, hortan utziko dago. Eskerrik asko jo. Edan, merezia. Jo, oso interesgarria. Galderari edo, apuntak hartu dituzu eta, ez? Bueno, mikrofono hartu. Nahi ba ez du zer komentatu. Eske hau grabatzen nahi da. Lotxa edo. Bueno, gure artean nahi ba ez du eta ni errepikatuko dut. Edo komentarioren bat, edo, ni galdera asko ditut, eta gainea hau ikusita abia puntuan, edo abia puntuan. Tabakalera noiz itxi zuen edo? Fundata esaktua ezakit horrendik, zehatz mehatz. Lehenengo hamarkadan, ez? Bai, aurki. Gero egia esan... Irek izan eta baina ez nahi gogoratzen. Gero proiektu ezberdinak jarri nahi izan ziren martxan bertan, baina ez zuten ere funtzionatu. Emakume pilo bat egin zuten lan. Bai. Claro, hori da. Claro. Bai, ni adibidez... Bai, nik egin duten adibidez elkarrizketetan eta asko notatu adibidez, 50. hamarkadan, 60. hamarkadan, dirua egin zuten jendeak, adibidez, asko hitz egiten adibidez migrante galiziarren inguruan, eta nolabait joera bat igual pentsatzeko trintxerpen bizizenak ez zeukela diru asko, baina nolabait pentsar hori guztiz erronea da, ze... Exactamente, Ciudad del Dólar, itxasoak ere, nolabait itxasontzien negozio horrek, arrantzak, bere horretan diru asko eman zioen familia horiei, jende hori oso ondo bizi izan zen, kontatzen dut ere kolokialki esan da, bere ekin ditzegin da, jendea taxian zijoala Galiziara, porretan, eta taxian bueltatzen zela, eta gero jende horrek gero erosi zuela handi batean ere, nolabait, familia horiek, ja, igual urrengo generazioak, euskalduna ja zenak, gaiztarron eta inguruko eremuetan etxeak, ez? Edo eta Galizian ere askok, bigarren etxe bat erosi, eta... Claro, bai.
Hor aldaketak etorria, handikan, Bai, osea, guk Eta gai ez... politikoki batez ere, nola gaur egun, trintxerpe edo altzan edo errenterian eta, bueno, ateratzen dien alderdiak eta nola aldatu egin dira azkenengo hamarkadetan, hori interesgarria da. Bueno, hori beste gai potoloa da. Hori ja, 80ko hamarkadan edo. Bai, hori ez gure erroldan eta bar, tentxerpeko migrazio tasa oso altua da. 180 atera zego Galiziar jatorrizkoa zela. 70garren hamarkadan, ez? Orduan, oso tasa altuetaz ari gara. Errotetan ere 185 da uste, kanpota zerra. Bai, horiek ja estremeñoak, gaztelakoak eta bar, baina migrazio tasa oso altu ez daukatena zer ikusirik hiriko beste aldeekin, ez? Amara batean, inkluso egia batean, zentroan ja zer esanik ez? Migrazio tasa horiek ez zuten zer ikusirik ekialdean ematen ziren tasa horiekin, ez? Komentarioren bat edo... Hasieran aipatu dituzun bi eraikuntza ereduen artean falangistena eta aipatu duzu eredu liberalak irabazi zuela edo naiz eta gero BTS edo behar bada oso ez da detailekoa da, baina zergatik irabazi zuen eredu liberalak falangistak nolabait Frankoren gobernuan indarra galdu zutelako ala eredu urbanistikoengatik edo... Bueno, nik usango nuke praktikak gutxi gara bera irabazi zuela, ez? Hau da, esan nahi zut, falangisten ideia oso distopikoa zen, ez? Hau da, saiatzea bermatzen, nolabaiteko hiri eta herri industrial guzti horiek, batez ere Euskal Herrian, Katalunian eta Madrilen, aurrera ematen ari ziren herri langile eta auzo langile guzti horien sorrerak, kontrolatuko zirela nolabait bizilagun, klase ezberdinetako bizilagunak bermatuz eta edifizio bakoitzean aberatsak, pobreak eta erdi mailan zeuden biztanle horiek kokatuz, guztiz irreala zen, ez? Nolabaiteko hirigintza plangintza guzti hori beste erritmo batean zijoalako, ez? Adibidez, Madrilen 26ko planan saiatu ziren nolabaiteko espazio berdeak eta mantentzen auzun ezberdinen artean, baina auzo berde horiek azkenean suntsitu egin ziren, zergatik? Nolabaiteko eraikitzeko beharra zegoen, migrazio geroz eta tasa handiagoak zeuden, beraz espazio berdeek ez zeukaten premia nolabaiteko etxebizitzak sortzea zen. Horren, praktika berak eta evoluzio demografikoak eskaini zuen bakarra zen, nolabaiteko eraikuntza geroz eta azkarrago eta geroz eta prezio merkeagoetan egitea. Horren, zentzu horretan, falangiste planteatzen zuten erretorika horrek ez zeukan inolako zentzurik. Eta gero ja, nolabaiteko frankismoaren aldaketa eman zenean, 60garren hamarkada, estabilizazio planentik eta bar, hori argi eta garbi teknokratik eta bar, liberalizazio ekonomikoa, zonifikazioa eta eredu funtzionala berretsi zuten, argi eta garbi. Pentsatzen nuen. Beste kontu bat da, egin dezun sailkapenaren inguruan hiru mailatan kapitalistak, langile aristokrazia eta langileak, nik ez dut oso garbi ikusten ze ez dakit baldintza edo ze irizpide erabili dituzun ala sailkatzeko. Eta agian nahiko nahasi iruditu zait izan litekeela. Nire oroitzapenetan langile aristokraziako parte asko, ez dakit hor sartu dituzun, profesio liberalak, edo medikuak, edo funtzionarioak, edo ingenieriak, edo garai hortan, hori jangoikoak ziren. Eta gero kapitalisten artean, hiru lau langiletako enpresaburu bat sartzen badezu kapitalisten artean, agian desoreka edo ez dakit zehatzen den. Eta gero, egia da, badagoela ere, hori jende asko, diru asko egin zuena garai hortan, eta gero besteatik, arrantzalek eta zehatu dituzte, baina arrantzaletan ere gauza bada armadorea izatea, barku jabea, beste bat terrenoak izatea gaiztarrok bezala, hori nekazari izan zitek, ez dakira, horlako arazok badaude. Orduan klasifikazio horren gainean? Bale, bai ez, azalduko dut pixka gehiago. Asiko nahizu galzu bota ez zona adibide konkretetik ez. Nik nolabait izko eta izklas erabili nitunean metodologia moduan ez.
arazoak emazizkian adibidez, Trintxerpe eta Pasaiako biztanari aztertzerako orduan, enplegu aztertzerako orduan. Ez dagoelako espezializatua itsasoko enpleguetan, eta adibidez nituen bi kategoria oso maiz ateratzen zirenak, adibidez patron de costa eta patron de pesca, nolabait eman dezaketenak hasieran, gauza antzekoa direla, baina gero, elkarrizketen bidez eta konturatu naiz, patron de peskak ez zuela zer ikusirik patron de kostarekin. Diru eta soldata asko handiagoa jasotzen zuela patron de peskak, patron de kostakoek baino. Eta horrela, mailaketa oso zehatz bat, itsaso munduan, nolabait, soldata ezberdinekin, ez? Orduan, nik nolabait egin detena da horregatik norbanakoen analisi hori albo batera utzi eta familia kontuan hartu, unitate ekonomikoa hartu dut kontuan, eta ez dut pauta jarraikor bat edo zehatz bat jarraitu zerako, klasifikazio osorako, imposiblea delako, hau da, nolabaiteko kasuistika infinita egon daitekelako, ez? Baina adibidez, precisamente horrelako gauzak neutralizatzeko, ez? Adibidez, kapitalista bada jabe bezala agertzen dena erroldan, baina ilapaindegi bat edo harategi baten jabea dena, noski ezetz. Orduan, gauz horiek ez agertzeko jabe moduan, baizik eta nolabaiteko, langile klaseko pertsona gisa zehazteko, beharrezkoa izan da nire ustez, familiako analisi hori. Eta horrela nolabait neutralizatzea lortu dugu, izko eta izklasen nolabait beste kategoria batzuetan agertzen zitzaizkigun jendea, ez? Berdina familiaka, adibidez, berdina da bi soldata, adibidez, bi irakasle, ez? Gizon eta emaztea irakasleak ziren familietan, eta bi aur zituztenak, edo derrepente 6 aur zituztenak, ez da ere iguala. Edo eta bat, ez dakit, nolabaiteko igeltxeroa da, eta emazteak nolabaiteko etxeko lanak egiten ditu, eta nolabaiteko 7 aur dituzte. Orduan, nolabaiteko oreka horiek edo, zaku berdinan sartzea oso zaila da, ez? Orduan, familiaz familia nolabait hainbat irizpideren arabera, adibidez, pareja batek bi soldata manin baditu eta 3 ume baino gehiago manin baditu, zaku batean sartzen da. 7 aur manin baditu eta soldata bakarra beste zaku batean, ez? Horrela, naiz pixkat aldagai ezberdinak aztertzen familiaz familia batean edo bestean sartzeko. Baina kasuistika infinitua da, baina nolabait horiek kontrolatzeko modu bakarra familiaren araberako zea da. Badakit, hori izan daiteke, eta ni hortaz kontziente izan daiteke, horregatik nolabaiteko saiakera moduko bat da, ez? Bi klaseetan eta 3 estatu sozialetan sailkatzea jende guzti hori, baina nolabait denbora faltagatik, garbi eta garbi, ez diteman oraingorako behintzat, klasifikazio askoz komplexu gau bat emateko, ez? Baina ideia hori da, pixkat, konplejizatzen jutea eta hau garatzen jutea, ez? Alaren nolabait, hori, ez kapitalistetan bakarrik, benetan, enpresaburu handiak eta jabe handiak sartu dira zaku horretan, ez? Orduan, guk erroldan adibidez, puntu askotan enpresaren izena dator ere. Orduan dago, langileak zertan egiten du lan eta zein enpresa den. Orduan, enpresaren tamaina, boterea eta bar ere, analizatuz ere jakin dezakegu, batean edo bestean sartu, ez, jende hori. Baina, pixka da ere nolabait gainditzeko enplegu... Karo, horregatik. Horregatik ere kopuruak... Adibidez, kapitalisten kopuruak ere oso murritzak dira zentzorretan, ez? Adibidez, soldata eukitzeak, erreztuko duguke asko ere, analisi hau, ez? Tamalez erroletan, kasu honetan, herri hauetan entzego agertzen, ez? Datu hori. Ordan beti egon daiteke nolabaiteko fintzeko zehariketa bat, ez? Baina, nolabait, ezinezkoa da iaia, 100%, seguru, horrelako analisi bat burutzea, ez? Hori historian oso komuna da, azterketa historikoetan, azken finean, laginen bidez edo eta dokumentu historikoen bidez ikertzen da, ez? Eta testu ingurua ere, adibidez, aipatu duzu eta egia da, medikua edo irakaslea jaingoiko bat da, ez? Garai hartan. Baina herri txikietan, askoz gehiago, hiri handietan irakasle bat, bai egoera on batean bizi zen, baina herri txikietan hori bai, sozialki eta
bueno, ekonomikoki berdintxoa, baina, bueno. Nik adibidez, medikua gertu zaiten familia guztiak langile aristokraziaren baitan sartu ditut automatikoki, eta nolabait separazio bat eman da proletariotzaren eta langile aristokraziaren artean. Orduan, medikuak, abokatuak, nolabaiteko profesio liberal guzti horiek edo zituztenak, nolabaiteko zaku erdi horretan sartu dira, ahalbidetzeko ze diferentzia zegoen nolabait enplegu horiek zituztenen artean eta besteen artean, ez? Hori, adibidez neskamen kopuru ere, bi soldata nahiko duin, baina oso xumeak zirenak, adibidez, bi irakasle xume edo eta ezakit, igeltxero bat eta administrazioan lan egiten zuen emazte bat, ez? Baina, de repente, hiru seme alaba eta neskame bat zuten etxean. Orduan, neskamea izate horrek ere ja, estatus bat iradokitzen du. Orduan, neskamea izate horrek ja, nolabaiteko eskala sozialean ere, beste zaku batean sartzea ahalbidetu digu, edo bintzatu uste hori dela. Eta zergatik klase erdia edo? Hori hortan. Osea, klase erdia, nola esaten duzu? Langile aristokrazia. Langile aristokrazia, klase erdia edo, betiko edo, klase ertaina hori. Bai, hor, bueno, irakurketa nahiko sistematiko bat izan da, eta atera den konklusioa da nola baiteko ekoizpen, jabetzaren baitan egindako azterketen arabera, alde batetikan bi klase sozial aurkitu ditzazkegula, hor ikerketa asko daude, holandarrek eta germanikoak eta batez ere tradizio marxistatik eta ekarri dituztenak, eta nolabaiteko diferentzia bat markatzen dute klase sozialen eta nolabait autu politikoaren artean. Klase soziala izango litzateke bi klase sozial, kapitalistak eta langile klasea, eta gero langile klasearen baitan estratu sozial edo mailaketa ezberdinak, kapitalistetan ere, hasi genezake kapitalista handiak, txikiak, eta bar. Baina klase ertaina gero gehiago izango litzateke, eta azken aldian ere hasi dira estatuan ere nolabaiteko hainbat autore eta ikerlari ere horren inguruan hitz egiten. Nolabait, klase sozial bat bera baino gehiago, nolabait autu politiko baten emaitza, ez? Hau da, langile klasetik nolabait aspirazio edo nolabaiteko beste klase, kapitalisten klase sozial horretara edo igotzeko edo nolabaiteko salto egiteko ambizio politiko baten nahia edo, ez? Orduan, klase ertaina bera izango litzateke askotan esaten da, kapitalista txikien edo eta langile aristokraziaren arteko... Kulturala eta ideologikoa. Bai, gehiago ideologikoa eta politikoagoa zehazki azterketa sozial batean erabiltzeko baino. Horra, autore ezberdina daude, iritzi ere ezberdinak egon daitezke, baina nolabait guk egin dugun autua zentzu honetan bada estriktoki tradizio marxistatik datozen azterketa soziala edo hartzea nolabaiteko ikerketa aurrera eramateko. Baina, bai, kolokialki, ulertze aldera, ez dago arazorik, kasu honetan litzake ere diferentzia hondirik zatuko. Tradizio marxista hori ez dago jada zaharkikoa? Ez dut ben, ez. Bai. Gero eta kritika gehiago daude, gero eta estatu errosia erabizanetik edo Txinak hartu den bidea geroztik asko galdu eskola horrek, eskola marxista horrek. Bai, nik uste presentzia ezak ez duela esan nahi zaharkitua dagoenik. Batez ere, igual, beste korronte eta beste pentsara batzuk nagusitu direlako azken mendietan zehar, ez? Horrek ez esan nahi gauza bat, analisi bat okerra edo zuzenagoa denik, ez? Ez hainbeste erabilizana azken urteetan, igual, beste esplikazio batzuk aurkitu genizazke, baina nire ustez klase sozialak aztertzerako orduan, ni horren aldekoa naiz, edo nolabait uste egokiena badela nolabaiteko ekoizpen prozesuan daukan posizioa edo hortik abiatzen nolabait klase sozialen azterketa egiteko. Zentzu horretan, ekoizpen prozesua aldatu da, baina nolabait esentzian berdin izaten jarraitzen du, zentzu horretan. Orduan, analisia ez da, ne uste ez dago zaharkitua, batez ere esango nuke igual gutxi erabili izan dela azken urteetan edo azken hamarkadetan, ez? Baina esan bezala autore ezberdinak dabiltza ez bakarrik hemen, baizik eta estatu mailan ere nolabait korronte hauei jarraika, ezakit, edo... Eta korronte berriak erabiltzen dituzu, azken finean emakumeak eta aztertzen dituzu, eta hori agian, beste korronte berri bat da,
kritika feministatik etorritako edo elementuak, aztertzeko elementuak eta kategoriak, bai, eta marxismotik ere atea dira. Osea, ondo. Beharra zen, beharrezkoa, behar bat. Bai, eta hori badakigu, eta guain dela ez dakitzen bat mende, hala da. Bai, guri adibidez gertatu zaigun asko da, elkarrezketetan eta batez ere hortan sakondu ahal izan dugu kontu horretan, ez? Bai, emakumea zela adibidez, justo adibidez patron de peska eta hauek zirenak, ez? 6 hilabetetan, ternura eta bakaia huiak joten ziren hoien emazteak zirena. Hoiek adibidez, etxeko gobernaketa guztia eramataz aparte, diru kontuaz ere arduratzen ziren profilak zirela, nolabait beraiek manejatzen zutela nolabaiteko etxeko ekonomia, eta prozesu guzti horiek beraien kargu erortzen zirela, zentzu horretan. Eta asko ere, emakumeak errolan nolabait agertu ez arren, saregile moduan, etxeko jostun bezala etxean lantxoak egiten eta gero auzoki isaluz eta bar, asko egiten zuten lan, ez? Saregile moduan ere portuan emakume asko aurkitu dira, Garzia Oraian eta beste ikerketa batzu daude, nolabait hori demostratzen dutenak. Orduan, importantea da, isko eta analiza hauek egitean, gizon eta emakumea ezberdintzea, batez ere lagina oso ezberdina delako, eta emakumeen aktibitate tasa askoz baxuagoa delako gizonezkoena baino, ez? Horrek ez esan nahi nolabaiteko, emakumeak hori da. Hori da, bai. Ni adibidez, 18. mendea aztertzen dut eta hitz egiten du, nola esango nuke. Kostaldean ikusten dugu hori, feminizazio bat dagoela edo. Osea, 80% edo emakumea zen. Gutxi gora bera. Orduan, hori, arrantzaleak, migranteak eta kanpora juten zirenak, orduan Donostian, Getarian eta kaletan emakumeak ikusten ziren, gehien bat. Eta gero fabriketako, depende ze fabrika, baina nolabait eskuekin eta pieza txikia egiten ziren fabrikin gehiengoa, emakumeak ziren, errenteriako fabriketako asko, ehuneko handi batean emakumeak ziren, adibidez. Kontadores fabrikan ere emakumeen presentzia oso altua zen, adibidez. Adibideko daude, orduan. Kontrastatu dezakegu nola beste iturriko historiko batzuen bitartez. Eta industriarekin eremu hauek edo esparru hauek maskulinizatu egin zian. Emigranteak etortzen ziren, eta arrantzaia bera juntzan, eta hori. Gero horrela adibidez generazio apurketa bat ere eman zen, ez? Zugitzen hitz egiten duzu, 60. hamarkadan eta bar bizi ziren gurasoekin, eta gero ondoren jaio ziren seme-alabekin, eta apurketa bat zegoen, ez? Seme-alabak zuzenean, gurasoen esfortzua seme-alabek hezkuntza prozesuan adibidez aurrera egiteko sekulakoa izan zen, ez? Horre arte emakumeak ez zuen praktikoki nolabaiteko normalena etxean geratzea zen, ez? Baina nolabait 70. hamarkadatik aurrera ja, emakume asko agertzen zaizkigu ja ikasketa prozesuan aurrera egin dutenak, eta ikasketa elemental eta oinarrizko eta zaharatago unibertsitate karrerak edo egin dituztenak ere, ez? Hor badago nolabaiteko haustura bat, familia motan, familia prototipoan ere, garai honetan eman zena. Eta hori... Galeran bat edo, ni gauza bat aipatu nahi. Aipatu nahi dut, eske justo, aipatu dezu, nola langileak bultzatu izan ziren, hiritik kanpo, eta gaur egun gure egoeran, gutxi gora bera, egoera hortan edo gaude, egia da. Beste, turismoagatik, baina betiko gatazkak edo arazoak edo. Konponbide bat edo ikusten duzu. Garo? A ber, pixka... Edo, konparaketa hori,
logikoa iruditzen zaizu, ze azken finean hori egoera ezberdina, baina berdintxua da. Eta gure egoera, langile modu edo. Alde batetikan, nire ustez importantea jakitea batez ere gaur egun ikusten ditugunean alabait, auzo langileetaz hitz egiten dugunean, edo eta auzo porretaz, gure iruditegian, Donostian, auzo porreak irudikatzen ditugunean, importantea jakitea auzo hauek urte hauetan sortu zirela, sorrera prozesua honako izan zela, 40. hamarkadan ez zirela existitzen, eta 30-40 urten buruan eraikitako prozesu izan zela. Hori lehena. Eta bigarrenik, noski, nolabaiteko harreman sozialak berriak izaten jarraitzen duten puntutik, desoreka sozialak eta bazterketa sozialak, segregazio urbanistikoa eta bar, ematen dela eta ematen jarraituko dela. Gaur egun ere, ia auzo berdinak dira nolabaiteko pultsu hau edo jasaten dutenak. Altza, Herrera eta inkluso Pasaian eta bar, bizi kalidadea, segurazki Donostiako beste auzoetan, baina askoz ere nolabaiteko txarragoa da, zentzu askotan, bai nolabaiteko masifikazioari dagokionez, bai zerbitzuari dagokionez, eta bar, orduan, desoreka horiek hiri mailan ematen dira, baina bada ere nolabait espazioaren antolaketa konkretu bat ematen delako, askotan aipatzen da, adibidez, lorategiak nun zaintzen diren eta nun ez. Hiriko zona batzutan asko zaintzen dira, eta beste batzutan desbrozadora 2000 pasatzen da, adibide txorrada bada, baina nolabait, badaude diferentziak auzo horietan, Zer egin... Adibidez, eta horren giltza zein den, bazakit. Auzo berriak edo sortuko dira, Donostian, edo... Nire ustez, helburua ez da... Prozesu berberan gaude, edo... Helburua ez da eraikitzea. Mendik kanpo jungo, edo... Helburua ez da gehiago eraikitzea. De hecho, 80. hamarkadatik aurrera, nolabait fluxo demografikoak gelditu egin da hirian. Eta, de hecho, hirian nolabait orain neukidu pixkat nolabaiteko boom berezi bat, baina ez da nolabiteko lokaleko okupatutakoa, baizik eta kanpotik datorren jendeak, turistek eta bar, ositako jabetzak eta bar. Baina nolabait ez da gehiago eraiki behar, jendea ez dator, migrazio masa handiak ez datoz gaur egun gure eskualdera. Gaudena gaude, kontua da beste arazo batzu da dela, adibidez etxe bizitzako oso garestiak direla, ez dagoelako inolako sarbidea bertara, nolabaiteko gaur egun gazteek eta orokorrean nolabait jasaten ditugun guztiak, arazo guztiak, orduan hortik abiatuta, horregatik, orokorrak, argi eta garbi orokorrak. Ez, horregatik orokorra. Horrean, soluzioa, etxe bizitzak egon badaude, adibidez, etxe bizitzaren arloran sartuz. Orduan, bizitzea hemen posible izango litzateke, baldin eta turistentzako adibidez diren etxe bizitza guzti horiek, bertako entzat izango balira, eta, adibidez, baina esan dizut, soluzio magikorik ezakit, baina nolabait desoreka hauek existitzen direla, argia da, gaur egun ere, eta nolabaiteko zentzu... Garaia hartan, etxe bizitzak edo eraiki ziren, soluzio moduan edo... Bai, eta, de hecho, plan urbanistiko hauek eta, baina... Baina gure eskualdea bereziki arraroa da, nolabaiteko magalen artean eraikita dagoelako, menditsua delako, orduan ez dago espazio nahikorik, Madrilen bezala adibidez, etxe bizitza poligonak nolabait, bazkoz modu errazagoan egin daitezkenak, hemen adibidez, alturara jo behar izan da, eta La Pazek adibidez, demostratzen du ja, hori. Hain da presio demografikoa, ezin dela, espazioen bertan ez dela kabitzen, orduan, eraikuntzak ja gora eraiki behar dira, eta horra adibidez, Beraun auzoa, 80. hamarkaduka eran, La Paz eta guzti hauek, hori erakusten dute, presio demografikoa hain da hundia, nolabait ez dagoena espazio nahikorik dagoen jendetza hartzeko, Baina, kontua da, nolabait hori guztia, eremu konkretu batean konzentratu zela, eta Bentaberrin, Antiguan edo Amaraberrin, etzen prozesu hori eman, nolabaiteko etxe bizitza askoz beste eredu eta beste pauta batzu jarraituz eraiki ziren, Orduan, hori ere importantea da azpimarratzea. Eta industriare zeratik kokatu zen nolabait ardatz konkretu batean, eta ez beste batean. Eta adibidez, izan da nukleo industrial bat historikoki nahiko importantea,
baino gutxi gora bera, urte joanaren poderioz, suntxitzen joan dena, noraiteko beste arraz batzuen mesedetan, ez? Horrean, nolako prozesuak ere aipatu barrezkoa dira. Oso ondo. Oso interesgarria. Galderan bat edo, eskarrik asko, Jon. Zuei. Irailean edo, itzuliko gea, ez naiz gogoratzen, gai buruz ez naiz gogoratzen, baina, eskarrik asko etortzeagatik eta irailean ikusiko gea.